orain dela 50 urte, 50 batzu jakingo duzu idatzi dut hortik, nea aita zanak, bere arotza zen, esan nahi dut, betzan berezik diola, esango nuke eskolatua. Eta arotza zen da, orain dela 50 urte gure etxeko goldean edo, jarria zizun, egin zu lehiaketa bat anaion artean, egin behar genduen hiruan aiok, egin behar genuen txartel bat, marrazki batekin eta jarri behar genduen txartel horretan euskaraz hitz egin. Gu bizi ginen, ez emantzagun Jerez de la Fronteran, gu bizi ginen, asteazu. Euskara baizik etzan, eztan, toki batean. Zer esan nahi dut honekin? Bueno, kontatu dut, sarian ere nahi bigarrenak irabazizun. Eta gainera irabazizun, eta horrek badu zer esan, abait ere metafora aldetikan, ze irabazizun purpurina batekin egindako alako egur pusketa batekin. Duela oso gutxi, pasaginen etxetikan gauza zaharrak eta ateratzera, eta hor nun, oendikan 50 urte gero, hor nun azaldu zen purpurina, eta ez da bat ere esan dut ondatu, eta ez dago be horretan. Bueno, baina horreneko esan nahi nizuena eta denodakizuena eta gogoan hartu behar deuna da, orain dela 50 urte bezala Etxeparen garaietan, Axularren garaietan, etengabe dago hizkuntzarekiko kezka bat. Hoi, alaxe da. Gu bizigean leku honetan, gu bizigean lurralde honetan, gizarte honetan, hizkuntzarekiko kezka izan da, historian barrena etengabea, izan da handia. Jauzi bat egiten baldin badet, orain dela gutxira etorri, eta ne alaben arteko barkatu, ez da askotan zilegi ez, etxeko kontuak esatea, baina esatea oso kontu berria ze izan da orain dela 3 ordu. Orain dela 3 ordu, hartu dut alaba bat, hartu dut bestea eta eskolatik, eta izketan, esan dio zaharrenak gaztenari, haizu. Asko, aizea zu erdaldun zen, Arritu nago asko. Hizkuntzaren kezka, hola gauzak, iruditzen zait, esan behar dugu eta pensatu behar dugu oso finko. Bueno, aurrera ez da batxar. Beti guk joera dugu, beti izaten dugu, beti paradisurako jaioak era, eta orduan pensatzen dugu dana paradisuko espada batxar, ez da hola. Nik uste dut, benetan, azkenian, arrazoi esko batean, herri honetan hizkuntza bihurtu baldin da, kezka bat, eta denon eta kezka oso zabaldua, horrek esan nahi du gizarte honetan, hizkuntza dagoela muinean, dago herrian. Hizkuntza bat izatea, herri batean, gizarte batean, izatea izpide, izatea kezkabide, izatea, bueno, uste dut, ez dut esango beti atsegina da nik, baina, bada garrantzizkoa, eta ematen dio gizarte honi neustetan Euskarriak emat duen alako, trinkotasun bat alako, ez dakit, batasun bat behintzat ardaz horren ingurua. Hizkuntza batek ematen du berezitasuna, eta berezitasun horrek ematen du zentraltasuna. Hori da niretzako erabakia. Zergatik da ona zentraltasuna? Bueno, ez da, niretzako galdera batzuk, Aristotelesek esaten zuen galdera kalako batean isildu egin behar dutela. Zergatik da ona izatea zentraltasuna. Bueno, zu nahiago limadezu bazterreko periferiko bat izatea, hor konpon, baina normalean uste dut zentraltasunak abantaila baizik ez duela, ez? Ez dakit, aurkezpen hau edo egin behar nula eta lagun bate behitu zidan, zentzi, alai egon, baikorre egon, Uste dut, hori da ez, kezka baldin bada eta hizkuntza gutxiengo baten hizkuntza izan da, gutxiengo guztiak dakite arazoa daudela, beti gehiengoa lasaiago bizi da. Bueno, gutxiengoa, orduan beti dago kezka hori, eta kezkakin batera dago nik uste dut beti egon da, Euskarria nabarmena da, egon da beti, bueno, tradizio katolikoak ere egin du bere lana, baina beti egon da kritikari sekulako beldurra. Ematen du kritika egiten baldin baduzu, ematen zu ondatu egingo duzula, azkeneko bultzada emango diozula. Nik benetan kontrako pentsatu dut, uste dut benetan kritikak egiten du oxigenatu, egiten du, egiten du
arrazoipidetan, oinarritan, batez ere arrazoiak emateko eta alako zea batean ez, burutazioetan ematen duen indar bat. Pensamentu batek ez badu eukio, ideologia batek, edo zinen aldeko joera batek ez badu euki kritika ahula da. Ez detekingo ezer kritikorik, baina bakarrikan nahi dut askotan bi bider pensatu behar dira gauzak, eta kontu zibili behar da oso batez ere hizkuntzan, da pensatut orokorrean, baina oso kontu zibili behar da nik deitzeiet transparentzia. Transparentzia da, zuk, parkatu, hemen, egongo da, lengua zer jatzen? Bueno, bizitza, ez da, hola. Eta hor duen, jakina, hemen daude transparentzia zatikan, oso zaila izango zen, segurasko, horko aholku edo horko gehiakurri itzazu esartu baino pixka bat, horko eginkizunak eta denak maila desberdinean jartzea. Baina ez du gaztu behar, hor daun berdintasun hori transparentziaz bete jara. Ikasten baldin bada, irakurrileak baldin baditu, naite askoa bihurtzen baldin bada, maitatu baldin bada, ukitzen bada, malgua baldin bada, naturala baldin bada, bizia baldin bada, eta alakoak baldin baditu, telebista eta bar, sortzaileak baditu, arauak baldin baditu, etxeiten bada, babesten baldin bada, defenditzen baldin bada, nola esango nuke, transmititzen baldin bada, itzultzen baldin bada, nola esango nuke? Erabilgarria, edo utila, arauak igual ez ziate guztien, baina, bueno, lurralde baldin badu, imprimatzen baldin bada, ekitara baldin bada, errespetatu baldin bada. Bueno, hemen, transparentzia asko da, esate baterako, errespetatu izatea eta onartu izatea eta maitatu izatea, bueno, hori da, lurralde berbera da, segur asko, ezin da maitatu eta ez errespetatu, baina horrek enau asko kezkatzen, hemen, konderatzeko duan, gaur egun, lurraldea eta hori badakigu, baina gaur egun dago, nire ustez, muina eta euskararen ez egite etorkizuna ze horaitze egite ematen du apaiza zarela baina, euskara gondo lan egingo du, hemen daukagu, hau, hitz hori. Eta gaina nik ez nuke horrela erabiliko, jartzen du, ziez bauzida, itzulia baldin bada. Eta nik jarriko nuke, hori ez da. Euskal Herrian, euskararekin, gaur egun, arazo guztia, hori da, hau balitz, Monte Carlo, eta zu mai batean jarri barko bat zeinu, zenbake bakizu, eta nola da, zaiz izan dut bakarra, edo, bueno, berditza. Hoitako batean jarri barko bat zenu, fitxa guztia, jarri beharko leak, itzulpen, hitz horren gaina. Ze hortikan pasatzen da, euskararen, nahi duzuna esan, zergatik. Bueno, ez dakit da, harri egite zait, hori lenguan esan unean, da jendeak zehartzea zeka, gau da, zait nola esan, elefante bat, zetu inglesak ez, elefante bat pasilloan ez, entzuten dugun, irrat, intervista, modu ofizial, entzuten dugun, euskara gehiena, milatik, behatziren da, itzulia da. Irakurtzen dugun, eguneko laroi digola, itzulia da. Eskolatik etortzen zaizkigun, mezuak itzuliak dira. Udaletxagoak da, zesanik ez, itzuliak dira. Politikariak 3 segunduko euskara hortan. Irakurtzen dutena, esaten dutena, itzulia da. Orduan, testu liburuak. Testu liburuak itzulita da. Sekulako arazoa dago hori bideratzeko, itzulpenen jarri garriko diateke, gaur baino, esango dut, 100 aldiz gehiago diru, 100 aldiz gehiago persona, 100 aldiz gehiago organizazio maila, ez dakit nola. Ze gaur egun, ze gertatzen da. Ez da, esate baterako. Horrekin bukatzen dut, galdea simplioa. Dela dakizue, zuk, aizea idazten da nahi duzu, Wikipedian konsultatu
esango du, zer dan poema japoniara haiku nola definitzen duten. Euskarazko jotezea, eta olako, zer dago, ez inglesezkoa, dago horrialdeak, kastelania zei tila bat, hoi jatina da. Bueno, da izate, hemen bat dago, udaletxeko itzultzen geriz, ni beti sartzen dut hankar behar zanto. Bueno, Mario, oso ondo zeo, nik esaten dit. Ez ari izateke hobeto egongo, Mario, ez dakiz nun egiten duzu lan, baina nik badakitze, esaten zuen, asteasun, herrioitan, eta zea, eta bueno, eta euskaratik ez da, bueno, hor, aktak itzultzen ikusten dituz, batzen, hor da nik esatek, bueno, hoi, Mario zuzio, ez aldi zinek asko zeroten, jarriko balizu eraikuntza, eder bat, ez dakit, itxasoari begira. Jarri, eraikuntza eder bat, horregon, alako itzulpen, itzultzailearen etxea, eta hori izan motor bat Euskal Herrian horti barren erabiltzen dien testuak eta denak itzultzeko. Nik uste dut, esate baterako Wikipedian sartu beharko litzatekeela hor erabiltzen den diru, hor erabiltzen den jende, hori dena sartu beharko litzateke, hain zuten, behar da, bakarra hortan, abde tala kilito izeneko zebat, idazlea da, eta horrek esaten du hori, hizkuntza da xaboiaren kontra. Xaboia zenbat eta gehiago erabili, orduan da xabutuago, hizkuntza zenbat eta gehiago erabili, orduan da. Eta orduan, esaten du, hizkuntzaren, esan nahi du arima, baina esan nahi du motora, esan nahi du bizila, bilotza, da errepikatzen. Oso daude lotura bereziak Euskal Herriko kulturan eta politikan eta da. Mila zortziehun batian, horrezpanago, Humboldt, Wilhelm edo hori, Humboldt etorri izan Euskal Herria. Humboldt, Europako intelektuala hundienetakoa den horrek, Humboldtek dio Euskal Herria eta Euskaldunak nazio bat. Ne ustez hori da, hori da, gaur egun Euskal Nazionalismoaren deitze joguna, hori izan da, muy teorikoa. Hori jasotzen dute Bilboko intelektualek, ormende bukaeran, eta gero, harrituko zarete, zenek jasotzen du eta zenek berritzen du mezu hori modu harrigarrian, Oteizak jasotzen du hori, eta Oteizak horrekin egiten du deno ikusi duguna. Gauz asko dira, Baina, zer egin du, eta bine pensatu zuen zer egin du, hor ere transparentzia daude. Esaten da, Oteiza, zibida, ez dakize, bueno, ponderatu ezkeo, Euskal Herrian Oteizak alako egin du, zibida. Ez egin du artearekin zer ikusi diko, bueno, badu ikusia, baina oso gauza harrigarri bat, bueno, ez dakit, ikus ezazue, zer gertatu den txalapartak egin idatzi nun horri buruz artikulu bat, bide batez aldatu ziaten paisekoak titulua, eta betiko. Baina inun txalapartarekin, eta oso parregarria da, eta politia da, zer gertatu den txalapartarekin. Bueno, klaseak eman behar izan dituen Ameriketan, da horren hori erabiltzen un klasetako asko guztau zitzaien. Eta gero gaina txalapartari bat jontzan bizitan, da horren txalatutak aditzen. Da, txalaparta orain dela 40 urte, zuk ikuste duzu hor dagon aurkitu nahi bat ez du. Zuaz nabar anaiak. Txalaparta jarri eta saltzen da bideo bat. Eta hor dago, Beltran, gero herrik musikan ibirala bizarduna garai bateko eta bat. Eta hor duen, zer da bat txalaparta eta hor duen ikusten zut azaltzen dira zuen nabar nahiak. Bueno, nire eroeak dira. Azaltzen dira, ara duten dute. Hemen, nean atia, ara birtekoa. Hemen, hau, txalaparta, esate jogu gone. Eta hor duen, azten da kontatzen, zer dan txalaparta. Bueno, labur. Moskorkeritan, ibiltzen dienen jostagi bat. Hori da, bukatzen da zaharduaren aldia, eta gero da zaharduatego, eta bai, hemen ibiltzen zian, neatxonare, moskor rinda, txalapatan azpitik pasatzen, eta orduan hori izan.
Behik ustezu bideo bat orekateek, beste badaude hor, beste txalapartari neska bat zeu Royal Festival joren jotzen, alako zikilo, kristalezko zalapartak, izozakin egindako zalapartak. Hori da Oteiza goitik bera. Oteiza hartzen du arantzadik irakurrita gero, arantzadik esatezun gauza horiek esatezun ditun, ume andaluz batek, antropologo ume andaluz batek entzuten du musika eta eskuk altxatzeitu. Ume euskaldun batek hankak mugitzeitu. Hori da antropologiaren ikuspuntutik, orduan hori hartzen du Oteizak eta hori eramaten du orbita arte berriaren eta abanguardiako artearen orbitara. Hori izan zen, operazio bat, eta mirakulu bat izan zen. Halako azalpen maiastatikoak eta euskera da, eta euskera ez da galduko, eta ni ez naiz kakolikoa. Ez ditute asko maite olako, nahiago dute nola, ez zer gara, ez, nola bizi bat, nola izei bat, zer egin bat. Praktikoa nahi, hautzaren zenean egilako. Nola egin behar da maia, zer da maia? Itzengo jo. Eta lan ekstrak zer dira, ez dut esaten nik, zeiteko nola, dirudi askotan, bazetezu lan ekstra, eta egin nola esan, lan ekstra egitea, zeik importa, esan dut, bizitzeko modu, operak daude, eta nahi dut ezaitu, izan dara Euskal Herrian hizkuntza ereduan eta lan ekstra, pila bat egin da. Eta uste dut baitere hori ezaugarri badara, eta segura eskolik tradizio bat egitan dator, ez? Zolanak eta segura eskol badago kultura bat eta tradizio bat, ez? Nik uste dut hain hemen Euskal Herriko egoera ez dala txarra bitarpen eta alde horretatik eta hemen ere betetzen da alde batea zakizue Galileo idatzi zuen oso testu politan, askotan aipatu dut baita ere. Izena du txikien favore. Zauze zuek testua? Txikien favore. Bueno, eta txikien favore hortan kontatzen du, Galileo hori nun esate zioten makina hundiagoak egiteko. Oso txikiak egite zitura, makina hundiagoak. Eta orduan behar, kontatu zuen, hau, esango duten hau, esan zuen, ez alda egila, esate zuen, zaldi bat, lehenengo solairutik, orduan igual izango zen, bigarrena, erori ezkeo zaldila hil egiten da, baina txakurra ez. Ez alda egila txakurra triatutik erortzen baldin bada, hil egiten dara takatua ez. Eta esatezun, eta zinaurria ez da kanpando horretik eroritara ez da hilko. Orduan zai du, gorpuz txikiak, proporzioan sendogoak dira ez. Bueno, gaur egun ni daukadan informazioaren arabera, Euskal Herrian, argitaletxe txikik eta, ez dira eroriko. Osa, esan nahi du, iragun egiten du, tamaina horretan, eta nik esango izuet, eta nik izautzen ditudan gehienetan, korratzen dute, 1.000 euro, lan egiten guzti. Iba gizuen, ni Nafarroko argitaletxe batean egotena, nabil, eta horren egiteratzen dut, eta hor. Esan nahi dut, modu horretan, baino, ez daukate etorkizuneko beldurrik alde horretatik. Ondo, aldiz, esango izan baita ere, nire informazioan arabera, eta gaur egun gaina hortxe daude, sekulako movimentu bat, eta argitaletxe oso handi, daude oso lara. Hori da, esan nahi dut askotan, mundua, ez dakit, nik ez dut egin nahi filosofia merkerik, baina, dirudi, lekuak geldituko dela edo agian, beti bezala, izugarria handiak direnentzat edo oso txikiak direnentzat eta tarteko guztiak garbitu egin. Garbitu zen nahi da, erraustu. Da zer geldituko. Eskola beti da, liburuentzako eskola izugarrizko garrantzia du. Hemen eta estatu batuetan eta guztietan. Estatu batuetan zagoazen edo Truman Capotek galdetu zioten, hori, zer, ez? Baina euskaraz itzulia da, odolotzean, ez? Milioi bat ale esan dut, nola dakizu hori, eta behar esan zuen, aldakit milioi bat ikaslek, euki dutela liburu hau,
esatezun, aldia zein da, aldia da, ne liburua irakurri dutela, eta beste liburu batzuk, naiz eta maistrak esan, irakurtzeko ez dituztela irakurtzen, baina, horra esan nahi dut baita ere, basadotan ere, eskola zea. Eta gero, ez dakit hori nik aztertuko duke oso guzta, baina da, gaur egun zadako, horako tokien, liburutegien garrantzia izugarria. Historikoki izugarria izan da. Zadako, gaiak zoragarriak dira, igual denbora asko behar da, baina zadako, zuk pensatzen, Orwell, George Orwell, ze autorea, ez, da, izugarri honan egostez. Bueno, eta irakurri bere memoria, zer dio, bueno, esaten du, bueno, larri bidi nintzen, Garaterako liburutegiak, ez dakizen bat liburu oste zituzten, eta asko zeze gutxio ez dara zizian, eta larriz esatezu behar, idazten du behar, idazle bat entzat Inglaterran, liburutegiak bere salbazi bide bakarra. Ez erostunak, gaur, ez dut esango era bat hola dani, baina hemen erosiko bat dituzte, liburutegitan, liburu asko, ez dakitala egiten da, uste zeo zer egiten da, irurunale edo ez, erosten dira uste dut, liburu uste dut, leheno behintzat irurunale oste zituzten, ez da gutxi. Eta, bueno, hori da, zari dut, eskolak, eta horrek garantzia du, eta, bueno, horrek izaten du baita irakasleak, zer erantzuk izun da, eta daukaten, liburuak aukeratzen du, izaten du. Eta, tele, literatura, zinema eta musika, bueno, beste pasillo horren jarraipena da. Euskaraz gozatu ahal izateko dagoen aukera, gauza batzuk beste batzuk baino gutxiago, alor batzuk. Garatezu jakingo duzu zinema zegoeratan dagoen, ez? Euskal zinema. Guretzat imposiblie da lan eitie ingurune garbizale baten, zer azkenien kalin ibiltzeztan euskera batekin pelikula deti guretzat, telebista ere bai, ezinezko da. Eta horra alegin handiz egitea, eta nik ulertzet baduela esparru batzu, informatibo bat, ingura akademikuna izen leheken bezala, ez da, igual lizentzia hartu leheken, baina guretzat, gauzen naturaltasunez adiraztie geuri eztan euskara bizi baten, bizi handirik ez da euskara baten oso zaila, ez da, eta zain neonia bate egune baten esango gotezun, ez da, bate handizik esango gotezun, garbizalek hori itzala, igual oso komunitzaion kontua, eta poz hartu erentzutea horregatik, ez? Baina zinea, eta batez ere zinea, ja hau zer luzatu nahi, baina, liburu bat irakurtzen dugunean. Unen batean nahi gozu itzaldi bat emango dizuet. Izena duna, zein zan On Kixoteren ahotsa. Irakurri liburu bat, eta gezurra da zuk hor entzutezula ikustezula. Zu daukazu, zekiz nola deitzen dan, baina zu daukazu alako fantasma zea bat daukazu. Zuk irakurtzen duzu esantzun On Kixote, euskaraz oso ditzulita dago. Zuk ez duzu ikusten On Kixote, ez duzu eitzen, baina zinean hori ze gertatzen da, bapatean, partikular nahi izugarri, eta bapatean hor dago On Kixote eta ikusten duzu, eta horsa dauka, eta hor dun beraz, esan nahi ditu honekin. Zinea, oinarri-oinarrin, esentzian, arte oso naturalista du, gobeintzat literaturaren aldian, izugarri naturalista. Esan nahi dut, egin behar du mimesi alik eta handiena, eta beraz, bueno, hau dana hartu behar da, zeratik, zugin dezakezu hasieratik azaltzen baldin bada, uxo bat, trabiata kantatzen, badakizu horrek ez duela mimesi handirik, baina normalean, eta gainera filme eta zine nagusia, normalean dago mimesi izugarria. Beraz, zu keinua bezala, hori Bertolt Brecht esaten zuen, Bertolt Brecht esaten dutenez, hori entzun dudanez, irakurri dudanez, joatezan Berliner Ensembleko ensaioetara, egitezun gauza bakarra, zan, ez dizu sinisten, sinistezi. Ez dizu sinisten, sinistezi. Hori da, keinu bat, hola, ez dizu sinisten. Hori da, zergatik,
hor dagolako mimesiren idea bat. Zuk liburu batean esan dut nahi dezuna, eta irakurrela jarraituko du, jarraitzeko buko baldin bada testu. Bueno, ondo. Espero dena ondo bizitzia Gasteizen. Ni oso ondo bizi nahi Gasteizen, asko gustatzen Gasteizen bizitzea. Ni Gipuzkoa naiz. Baina asko gustatu Gipuzkoa barkatu. Gero Bilbao joan nintzen, ondo, baina gero Araba hartu naiz, eta benetan oso pozik, eta uzatik esateetan, baina bueno. Hemen zaudelako. Hemen dagoelako. Hala da, uste oso... Baitaren nire teoria da, baina ez zilet esan hola horti barrena, baina nire teoria da, Euskalduna eta Euskera eta hori lekurik interesgarrienak da periferia. Hori da, ez bakarrekan periferia bizian da jendea, eta igual periferia etorri dan jendeagatik, eta hola, baina nik Bilbon beti, pensatu du, eta nahi lan batek ere, behar liburu zaina, bueno, liburu denda batekoak zan, Euskaldun berria, eta hola, eta beti esatezun, izango bali date Euskalduna izan Bilbon, horretik irazen unik, ondo, baina izango bali date, inor badago hori jokorik hemen, esatezu, baina izango bali date Euskaldunetan hori jokoak, izango ez?